espazio ederretan banatuko dugu Busturialdeko 10. enpresa ideia lehiaketaren saria. Arratsalde on danori, eta batez be ongi etorri zuk aurton ideiak aurkeztu duzu esanari. Eta 2022an gure eskualdean erroldatutan dagoen gazteek martxan jarri dabezen enpresak izen dire. Sari hau, Euskarri, Urdaibai, enpresa, ideiarentzat da. Apa, Jon eta Ane gara, bermiotarrak, eta Josugaz batera, ilusio handiz urtebetez landuten ibilgaran proiektue aurkeztuten du. Euskarri Urdaibai. Euskarri Urdaibai komunikazio plataforma bat da. Podcast formatuen hasiko dana beran lehenengo fasien, bai formatu ezberdinetara igiritze dakune. Podcast honen bitartez, informazio iturri, aberatsak eta fidagarrizek eskaini nahi duguz. Urdaibaiko profesionalari elkarrizketak eginez. Gure helburue, informazio iturri fidagarrizek jaso eta modu errez batien ulertuteko komunikazio zuibet sortutie da. Ganera, Urdaibaiko hazkunde jasangarri baten alde ingu, ameko produktu eta enpresantzako eskaparate bat eskainiz. Eskerrik asko bizotzez, antolatzaile guztizeri. Laster arte. Bigarren saiona, hori hau, Ibers. Kaixo, gu, Koro, Gorka eta Ane gara. Gazteentzako aukera berriak sortzeko helburuarekin elkartu ginen 3 gazte. Industria sortzaile eta kulturaletako gazteen elkarlana sustatzeko eta ikustarazteko Diverse sortu genuen 2021 urtean. Geroztik zenbat ekintza burutu ditugu. Ekintza hori esker profil desberdinekin konektatzeko, haien esperientzia gertutik jarraitzeko eta haiek dituzten zailtasunak antzemateko aukera izan dugu. Trabajamos con el objetivo de diseñar una comunidad de creadores vascos para que puedan ellos acceder a espacios, acceder a herramientas y crear proyectos entre sí. Para ello hemos definido varias líneas de trabajo en el proyecto, desde la producción de eventos hasta el diseño de servicios o la investigación. Egun, orduan proiektua ekitera motibatu ginduen lema berberarekin jarraitzen dugu, gazteengandik eta gazteentzako lanean. Izan ere, edukiak eskaintzen eta eskatzen dituzten gazte sortzaileen komunitate bat eraikitzen ari gara. Hauei, parte hartzeko aukerak eskainiz. Proiektu honek industria honetan hasteko aukera paregabea eskaini digu. Hainbat ideia lehiaketa eta jardunalditan parte hartu dugu. Eta zenbat aldiz, sarituak suertatu gara. Azkenengoz, Busturialdeko 10. enpresa ideia lehiaketan sarituak izan ginen, eta honek proiektua finkatzen lagundu digu. Lehenengo saridunak, Akerbeltz Sagardo Naturala. Kaixo, Ander eta Xabi gara eta Akerbeltz Sagardo Naturalaren proiektua aurkeztera gatoz. Busturiko San Bartolome eusoan gauz, la bertan gu beti eduki dugu pilo bat sagarrondo, da hoin Akerbeltz Sagardo proiektuarekin
Gure dugu sagardo potente dagozo bat eitxie. Gure familizek betidanik eukideuz onelako sagarrondoak da hemen inguruen onelako terrenoak dekoguz arbolaz beterik. Gure sagarrondoekin ekoizpen minimo bat egin dezakegu da helan da ere Urdaibaiko jentiagaz konbertsazioetan gauz ekoizpen gehiago egiteko inguruko terrenoetan. Gure sagardoa aitzeko sagardondo mota ezberdinak erabiltzen duguz. Besteak beste, mokote, erresil, urdin, beti baserrizen euki duguzenak. Gure sagarrondoa zaintzeko ez dugu erabiltzen inurako kimikorik, fitosanitariorik. Hau da, ekoizpen ekologikoa da, betikue. Amenatzean daukagun baserrian nire aitak eta osabak betidanik egin izan dute sagardoa. Eta orain gure sagardoa prestatzen hasi gara. Lehiaketak emondozku aukerie gure proiektuek garatzeko, da premisioek ingerragaz hasteko. Eskerrik asko antolatzaileei halako ekintzaile ekimenak sustatu arren. Zuen ideiak aurkeztu eta aurrera dagoz izan guztioi. Eskerrik onenak eta zorionak. Eta dan hori, datorren urtera arte, ondo segi. Agur!